Egunon danoi, asko eskertzen dugu, bereziki gai hau plazara ekartzearren, eskerrik asko bai antolaketan parte hartzeko gonbita horregatik eta egisa da guk azken hamarkadan, kofabrikan bueltan eta hortik kanpo bai, ez? Lan asko egin duela praktikatik, ez? Eta ni hortik hurbilduko naiz gaurko honetara, esan da Unibertsitateako irakasle naizela eta guzti hori, baina azken ez dakit, urtietan edo, kofabrikan bueltan, kofabrika garatzen eta bai sentitzen dut oso ekintzatik jardun dutela eta esain beste pentsamendutik eta gaur dakar dana bai horti dala, bai. Nik eredu konkretu bat ekarrikot, azkenengo honetan politika publikoei eta kooperatiboei lurraldetuak dian eredu eta aldi berian tresna izatea nahi daben gauza modelo konkretu baten argipena ero zedarritzea nahiko neuke, bai. Egisa da, Katalunia lehen aipatu da, inbidiaz begiratzen duela eta egisa da han egondan, politika publikoak, sortzeko ero kokreazioa aipatu dauanak, kokreaziorako egondan, borondate hori eta hemen, momentuz ez dagola esan digun, lurralde handi mailan, EAE mailan edo, igual Nafarroan gertu egon genke hortik, Nafarroan egonaldian biharretatik, iparraldia, baia beste, administrazio bat eta hor zinake asko sartuko, eta zentzu horretan guk horren aurrian, egin duguena da, proiektuen sustapena komunitatetik, lurraldetik, eta hor interlokuzioa gertueneko udal administrazioa izan aldan, gertueneko administrazio horrekin topau izen dugu, Eta hortik ekartzen dugu hauzi hau, eta hortik ekartzen dugu proposamen hau, dala debatitzeko, dala problematizatzeko bai, bale? Bai bereiztu nahiko nuke, kontzeptu aldetik, esaten dugu lankidetza publiko kooperatiboa, da erdigunean tresna kooperatiboa jartzen duguelako, ze lankidetza publiko komunitarioa bai Katalunian eta bai hemen aspaldiko praktikia da. Lankidetza publiko komunitarioa da administrazioak errazten da benian, ero lagatzen da benian, edo administrazioak eta herrigintzak, gure logikan, elkarrekin gauzak itzen da benian, ez dakit, kulturmai badala, jaien antolaketa dala, espazioen lagapena dala, gaztetxiak egiten aldiana, holako mila ekimen dauzkogu, badauko bai herrigintza zen potente bat, hemen ez dakit, administrazioak ondio eta azken hamarkadan arrasteko kooperatibismo sorrera ero euskalgintza sorreran horri impulso komunitario handisa dago, eta herrigintzatik asetzen dira hainbat premia, Orduan, zentzu horretan guk defenditzen duguena, ero guk esaten duguena dela publiko kooperatiboaren zedarritze bat eta ulermen partekatu bat dioela, bai? Horrek, gure ustez, lehen enekoitzek esan da, igual ez, eta igual baietz, eta nun hasten da kooperatibia, nun komunidadia eta, baina gure eredu honetan komunitatea barne biltzen dau, bai? Konstiente izan da, itxi eta ireki, bai, ez dala danendako, baina universala dan eserrezta existitzen berez, danak dauzka bere mugak eta bere, zerak. Orduan, zentzu horretan, gu bai defenditzen duguena da, lankidetza publiko kooperatiboa ekonomia egiteko, bai? Eta hori importantia da, bai. Ekonomia egitera gatoz, eta merkatutik hase biharrian hainbat bihar, beste logika batzun baitan asetzeko proposamen bat datorkigu, markatirati. Orduan, zentzu horretan, merkatuaren menpe ase baino, autoantolaketatik, autoeraketatik, interes orokorran txapelpetik, bai, hortik asetzia da proposatzen duguena, bai. Desmerkantilizazioan bide horretatik, herri, auzo eta tokiko hainbat bihar modu publiko kooperatiboan, bai, egiteaz.
zentzu horretan uste dugu, hori ez, kontzeptualizazio eta nabardurak itxia eta ulermen mailak ero graduazioa ulertzia importantia dela, bai? Ez da berdina administrazio publikoak politika publiko batzukin eta guzti honen sustapena, ez? Eitxia eta diru laguntzen bidez, ez? Kooperatibismoa lurraldetan edatzeko politikak itxia, edo herri bateko biharrak asetzeko administrazioa parte, instrumento horren parte dan, bai, egiturak sortzia. Hortaz gabiz, bigarren horretaz, ero hori hau jarri nahiko ginuan, debatera, erdigunera ekarri, bai, eta ez da gauza bat nik esate dutena, eta osentzu horretan ez nahi sentitzen oso eroso hemen zareten esperientzia guztiak logika honetatik abiatzen satelako edo bihar agertuko dian, azokan agertuko dian esperientzia guztiak bebai, ez, badaukelako hortik, ez. Baina, bueno, da, ekartzeko konkrezinora oinarte ibili dauzenak, bai. Orduan, zentzu horretan, lehen esan bezala, eredu publiko kooperatiboaz hitz egiten duguenean, ekonomia sortziaz gabiz, bai? Ekoizpen baliabideen apropiazioaz gabiz, erabakitzeko gaitasunaz gabiz, erabakimena dago protagonisten esku, birjabetziaz edo eta jabetza komunalaz gabiz, eta gizarte beharri proiektu partekatu eta iraunkorren bidez, eta hori importantia da, egitura honek sortzia iraunkorki gauza horrek bermatzeko, eta horrek, beste elementu batzuk izango zian, proiektu kooperatibo edo beste formula juridiko batzun bidez, baina hor ekitatia, erabaki demokratikoak erdigunean egotia, jabetza eta parte hartze kolektiboa bermatzia, zentzu hori dana, egon bia da erdigunean, bai? Guk uste du, tresna bat izen aldala kooperatibia, baina igual beste lurralde batzutan, ero beste zera batzutan, hau egisa da, bai dagola pentsauta, ero gaur ekarrikoen proposamen zehatza dago oso pentsauta EAE, edo Nafarroarako, eta hori iparraldiak igual, beran formula estikakin, salbauta dauka, ero berrezau dauka. Baina, zentzu horretan, hemen ustartzen da, ero ereduak lurra hartzen dau, udalgintza eraldatzailea, zen erregilea, ero erregintzatik, eta kooperatibismoan daren elementuen ustarketatik, bai? Hiruren ustarketatik hartzen dau lur eredu honek, bai? Bueno, aipatu da, testu inguru konplexua, krisi multzoa, erronka soziologikoak eta guzti hori, ez? Orduan, testuinguru horretan, izango litzake anak esan dabe moduan, bizitzara bideratutako ekonomia garatzea, bai? Eta hori, elkarrekin, erantzunkizun partekatuakin eitxia, bai? Adibideak aipatzen hastiarren, mota honetako proiektuan artian dare esate baterako erabilera lagapeneko etxebizitzak, bai? Erabilerako lagapen etxebizitzak gaur egun Euskal Herrixan daren kasuak badare, baina dia jende multzo batek erosi dabelako eran etxia eta erabaki dabelako formula honen bidez bizitzea. Kataluniako ereduan eta Generalitatetik eta Barcelonako udalak bultzatutako ereduan hor lurzorua administrazioan publikoan lagapena da, bai? Eta merkatutik etaratzeko logika bat eninda dago, bai? Orduan, guk eredu hori da, hemen bebai guztauko jakuna. Egisa da, 2019an lan bat egin nuala eta etxe bizitzak legian, zein kooperatibismo legian, bisetan eredua sartu zala eta hor badagola aukera bat eitzeko, baina gaur-gaurkoz ez dago udalerririk ausartu danik egon dia, bueno bai, barkatu, badago bat, eta Iruñakin dagoentxe, oindala gutxi, Iruñak bai, Iruñak etxekonak uste dala kooperatibia, etxekidei, indotza olako lagapen bat etxe bizitza kooperatiboak eraiki alizeteko. Hori da eremu bat, eta bakoitza eremu oso konplexua da,
beste energia komunidadien eremua, hor bai, bueno, hemen badago jendarreko jendia, eta ni baino gehiago jakingo da horren inguruan, baina energia komunitateen kasuan gainera ez da guk esaten duen gauza da, baizik eta Europako zerak esaten dabe ez, eta jaurlaritzak legebiltzarrak aprobautako klima legean behola jasota dago ez, udalak parte izen bila diala, sustatu inbide bela eta guzti hori ez, hor bai, bueno, eta ezinbestian energia komunitateak garatzeko lankidetza publiko komunitarioa bia da, bestela nekez sostengatzen dira olako proiektuak, teiatuak, eta bastakit publikoen lagapena bia dalako, olako gauza txikixetan, 1000 traba toko duz, eta gero hortik erronkak eraturreko dira, baina honek dira, zuek ikusteko zertaz gabizen, ero nun dagoen proiektu konkretuak. Zaintza kooperatibena, hau, bihar maitelanekoak etorreko dira, baina hau temazoa, hau, hemen pixkat dana sartzen da, bai, ze batez be, hori ez, zaintza profesionalera dedikatzen dienen duintasuna merkatu logikatan lagatzen bogu, eta bakarrik merkatu logikan erabiltzaileok ez da kapasak edo ez du nahi hainbeste pagau, ez gare prest hori pagatzeko, eta eraberian, euren baldintzak eskaztu itzen dira. Hemen ezinbestian da administrazio publikoak triangulatzea hemen. Importantia da zaintza kooperatibetan, administrazio publikoak hori finantziatzea. Badan bezala, ez dakit, kirola finantziatzen dan bezala neurri handi baten, ero beste eremu batzuk. Ni hemen bebai, defensa ingo neuketa anakin daen bezala bebai, zaintzaileak udal langile, ero mankomunidadeko langile baldin badia, perfecto. Osea, horren kontra ez gare. Gaur-gaurko zoristu ikusten posible. Bai, eta bai ikusten dugu prekarizazio maila altua, bai ikusten dugu, pertsona, emakumezko, migratu, perfil oso zaurgarrixak darela hor, eta hor, balanketa espezifiko bat inbia dela. Bueno, hori, elikadura burujabetzan berdin. Elikadura burujabetzako proiektuetan eta sektoria bai, ez po desmerkantalizatzen, sektoria relebua ez da emongo, ez bada kolektibizatzen, momentu honetan, zen bada, euneko bata, ero da, burujabe, elikagaizetan, hor, konsumo antolatu xamar eukigenke, baina ez bou ekoizpena, antolatzen, eta hori modu, eta horbe bai, nik uste dut, ez ginoala eragozpenik eukiko, ez dakit, osasuneko ero hezkuntzako langileak publikoa dian bezala, nekazaritza publikoak izeteko, baina ez du ikusten hori momentuz posible danik. Orduan, zentzu horretan, beste eredu bat, gehiago erantzunkizun partekatuan oinarritutakoa eta danon artean eitzekoa. Udalak bazkidean baso jabe kooperatibien bebai, berdina pasatzen da, edo kultura kooperatibak, bebai, berdina pasatzen da, herri kooperatibak, oso, bueno, despopulazioai lotutako, eta bihar ezagutuko zenak oso tresna interesantia, hor ezinbestian da elkarlana herri eragile, biztanlero, herrikide eta udalan artean, hori ezinbestekoa da, eta da, honen eredu bai, bale? Bihar esautuko zen proiektuak, batzuk, eta darenak Euskal Herrixan barren, eta ez duz ekarri danak, batzuk herri mailakoa dira, era oso mailakoa dira, eta hori dauke xede, herrian bizi eta lan, ero osoan bizi eta lan, beste batzuk eskualde mailakoa dira, eta eskualde eskalan inaldian gauzei erantzuteko bokazioz jaiotzen dira, eta beste batzuk sektorialagoa dira, elikadura dala, energia dala, eta ordan. Gero bakoitzak, eskalatze horretan, nikoitzik aipatzezan netz eskalin horretan, bihar batzuk beste batzuk dakarre, bere garapenean, eta ez nahi sartuko hor, baina hori bebai temazoa da, proiektu guztien nauen konsolidazioa. Ustotanak aipatu dabela lehen bebai ondo ulertu bajat katalanez, baina esan dau, uste dut, gauza dela abiatzia, baina gero, behin ja abiatuta gero, horrek mantentzia eta horrek sortzen dian problematikei erantzutia bebai,
bebai badago gure agendan eta badago gure kezkatan, bale? Bereziki esaten da azken nengotan administrazio publikoak eta udalek, bihar guztiei aurre egiteko kapazitateik ez daukela, ero beste formula batzuk topobia diala eta hola, erronka konplexuei beste erantzun konpleju batzuk emon biajakola, eta gure ustez, 3 elementuak triangulatzetik dator, bai? Pertsonak, biztanleak, erabiltzaileak, administrazio publikoa eta ehun eragilea, ehun komunitarioa, bai? Horrek 3ak modu partekatuan proiektuak garatzetik, ardura hartzetik, eta hortik etorri alda, horri erantzuteko modu bat, ez? Adibidea, ezaugarriak ipiniko tzuet, ze suposatzen da ben, eta nola izan elgazen parte, kide, eta zein rol edo jokatu beharko leuken bakoitzak. Ze hau importantia da. Enekoitzek hau problematizau dau, nik uste dut, kasi, esperientzia sortu aurretik, baina, ez dakitzela esan duzu, baina, interes kontrajarriak egon aldiala, eta hola, karo, batzen dituana, izan behar interes orokorra, zertarako batzen garen, eta hori izango da, ereduak edo tresnak eukiko daben, interes orokorra eta herri onura hori, barne biltzen daben, hori izango da, horrek emongotza zentzua, eta hori izan beharko da, bakoitzan interes partikularretik arutzau, hemen tresna honetan, eredu honetan, eskuzabaltasunez, konpartiu biako dana, bale? Orduan, irudi honetan ikusten duzu, administrazio publikoa dagoela alde batetik, ehun komunitarioa bestetik, eta herritarrak bestetik. Ehun komunitarioan rola izan alda, eta kasuan kasu da, baina da pixkat, gero honek proiektu bakoitzean, eta bihar ikusiko zuen bai, hau definiuta egongo da proiektu posterretan, ze bazkidetza mota daren, eta gero ikusiko zuen zela aterrizatzen den proiektu bakoitzean. Nik hemen plazabatzean edotena da, ze aukera eskaintzen daren, kooperatiba integral baten ideiak, irabazi asmorik gabekoa izan behar da bai ala bai, desmerkantilizatzea nahi dugu eta aberastasuna banatzea nahi dugu eta masi patzaia dan proiektua garatzea nahi dugu. Erabaki imena bazkide mota ezberdinen artean banatuta egon behar da, orduan, gero rola bakoitzak berana definidu behar da, baina ehun komunitario lurraldeko enpresa, eragilek, tokiko eragile horrek, kolaboratzaileak izan aldia, proiektuakin kolaboratzaile izan aldia, eta hor laguntzeko rol bat jokatu, ero proiektuko erabiltzaile be izan aldia. Guk sustatzen badu, ero baldin bagara parte, kide, elikadura burujabetzako proiektu bat, gero, gure langileak, gure enpresako langileak edo danadalakoak horren konsumitzaile izan aldia, holako formulak, zentzu baten izan alda apoiau bakarrik, beste baten izan alda apoiau gehi erabili, konsumidu, bai? Igual, nekoitzek erabilia den konsumo kooperatibak, nik deitzeket erabiltzaile kooperatibak, igual da, kontzeptuala da, baina da gixau, merkatu logikatik, konsuma oso merkatu logikan zera ditzen dutelako, lotzen duguelako, eta horrekin apurtzea nahi gugu, nik uste kontzeptuen erabilera bat bai planteau biako litzakela. Kapitalian lagundu aldabe, eta inbertsioa eta martxan jartzeko laguntza eskaini aldabe, eta gero, zerbitzua kontratau eta erabili, eta hori dana bai in aldabe, bazkide erabiltzaile izan edo ez izan. Herritarrak izango zian erabaki ahalmen handidunak, empoderatuak, eta hemen honek izan aldia erabiltzaile, izan aldia lan bazkide, izan aldia kolaboratzaile. Nik uste dut eta lehen nekoitzek problematizau da, baina guretako, eta igual da arrasatetik natorrelako, arrasateko kooperatiba esperientzian parte itzen dutelako, eta nik ulertzen dut Mondragonek momentu honetan argi ilun asko daukala, baina zeo baldin badauka ona Mondragonek da
lana ulertzeko modua eta lana erdigunean eta lanaren burujabetzako praktika hori. Nik hori uste dolako proiektutan oso importantia dela lanaren burujabetza erdigunean ipintzia, hori oso emantzipatzailea dela, eta olako proiektutan disfunzio handisa ikusten dela, eta igual gero, ez dakite, Katalunian bai egon da tradizio gehiago konsumo kooperatibak sortzeko, eta horrek disfunzioa sortzen dauze, konsumitzaileak dauke erabaki almena, bertako profesionalak ez dira, horrek atxikimendua gutxitzen dau, zuzendaritza kanpokoa da, bueno, olako gauza batzuk sortzen dira. Guretako oso importantia da, profesionalki dedikauko dianak olako proiektuetan, lan bazkide izatea, erabakimena aukitzia, proiektuen trakzinua eruatia, eta gu eredu hau bultzatzen gabiz nagusiki posiblean kasuetan. Bai? Eta edaten dugu, Jose Aturmendin, lanaren kontzeptualizaziotik, hezkuntza ulertzeko modutik, pertsona kooperatibo ulertzeko modutik, eta guzti horretatik. Bai? Eta gero ja, zein izan biako litzake administrazio publikoan rola, inaldau bazkide kolaboratzaile izan, eta parte izan, edo erabiltzaile bai, kasu batzutan, izen alda. Geratu alda sustapen lanain eta testimurua sortzen, hori bebai, hori rol bat jokatu alda administrazioako lako gauzak bultzatzen, baina esan izango gero parte, sortuko zan tresnia, izan elkarte bat, izan kooperatiba bat itan adalakua, baina esan izango organikoki eta iraunkorki hor parte hartzen daben zera. Eta gero ja, nik uste dut, zerbitzuak kontratatu, klausula sozialak ezargi, hitzarmenak egin, lagapenak egin, gizarte zerbitzuen arluan eta herri administrazioa eta kooperatiboa uztartuz ez dakit, zela da, konkursuan legia bebai, gainditu eta hitzarmenak eitzeko aukerak egon leizke, eta hori da beste erronka bat topatzen duguena, eta atzaldian hori problematizauko da, eta erronketan aipatuko. Olako gauzak eitzeko bidia zabaltze jako administrazio publikoai. Kasu honetan, udalei gure ustez diala gertukuenak, ez? Badago, erronketara sartu aurretik, badago eredu honetan importantia den gauza bat, eta da publikotasuna ulertzeko dagon moduakin apurtzia, ez? Ulertzen da publikotasuna oso modu orokorrian, ez? Gure ustez publikoa ez da administraziotik kudeatzen da bakarrik, bai? Baizik eta erdigunean interes orokorra jartzen daben hori edo onura publikoa erdigunean dagon hori bebaiz administrazio publikoa ailegatzen den ez dan hainbat bihar asetzeko biharrezkoa dian tresna guztiak horrek bebai publikoa dira. Zentzu horretan kooperatibek eta kooperatibismoak mugimendu moduan bebai arlo publikoan moduan interes orokorra eta kohesio sozialerako bokazioa badauka, hori berezko daukan, kooperatibismoak berezko daukan elementua da, eta nire ustez horre itzen dabe bat, Kooperatibako bazkideak aldi berian izenaldia zerbitzu hartzaile eta erabakitzaile, baina horrek uste dugu bebai demokratikoak eta kohesionatuak daren demokratikoa eta kohesionatzailea den gizarte bat garatzeko eskola bebai ekartzen da bela. Uste dut, anak aipatu bera olako zehose bebai, zela alduntzen den dian pertsonak olako ekimenetan eta hori importantia dela. Eta bai uste dugu bai bizitzak duintzeko eta lurraldi bizigarriak itzeko importantia dela zentzu horretan lanaren konzesio berri bat eta lana ulertzia duinki. Eta uste dut hortan olatuko peko lagunak be lanian da biztela eta gustora irakurriko. Erronkekin jarraituz, bai botatzen dugu
faltan bebai praktika gehiago eremu ezberdinetan, ez? Eta batez be udalak eta administrazioak rolak berak bereganatzea botatzen da faltan asko, eta uste dugu hortarako badagola ez ezagutza handixa, badagola ausardia falta ero bilurra, dagola azken baten udalak ez dakit, azken hamarkada hauetan udalen garapen honetan burokrazia handixa eta zurruntasun handixa garatu debela, eta oin gauza berrixei lekua itxia oso zaila dela, eta hemen askotan botatzen duena faltan da, baten bat udalak ero diputazioa ero ez dakit, ero jaurlaritza bera eraldatzeko berpentsatzen dabil, ero benetan dia 21. mendeko biharrei erantzuteko biharrezkoa euskuen tresnak, hori importantia da, ze askotan errezagoa da zure herriko kooperatiba bati, ez dakit, esleipen batin baino, ez dakit, multinazional bateko, etxez etxeko laguntza arei emotia, orduan gare olako disfunzio batzutan, orduan klausula sozialak, legian berrikuspen bat, honetan formatzia, guk bai uste dugu zirrikitua badarela, aukera badarela, ezagutza zabaltzia, jendiak udal batzuk indabe, badare praktika batzuk, eta udal batzuk gauza asko indabenak, indaben horrek beste udalei zela indaben partekatu, gauza horredanak uste dugu importantia dela, praktiken elkar jartzea eta kasu honen konpartitze bat edo. Bai bioz bebai komunitatien alduntzerako eta bide lagun saria gehitzeko eta politika publiko berri batzuk, honen sustapena ingo daben politika publiko batzuk, ez dakit berdin jaten Nafarroako gobernua ero jaurlaritzak Ateneo kooperatiboetan indan inbertsio ardisa ikingo balebe, bueno, guk posarren ze egisa esan oso baliabide gutxikin eta sinismen handisakin gabiz, eta hori bai sentidu dugu azkenengo hamarkadetan, ez da konpartitzen da zuen, nik berbaitzen du, baina hemen gare mordo bat, hortan gabizenak eta zentzu horretan bai sentidu izen dugu, baina hau guri dagokigu, ero beste norbaitek inbiako leuke, hori askotan sentidu izen dugu. Ezagutza tresnak eta praktika konpartitzeko eskola bat bai bio, hau da, lehen ustote nekoitzeka aipatu da bela, erreplikatze horrena, eta anak beha aipatu daen xarxa hori, azken baten bakoitza bere lurraldian dabil, berana asmatzen, berana garatzen, bakoitza bere aldetik ibili beharrian, izan behar da gehiago, elkar igurtzi gehiagokin eta bustitzen gazenak, juridikoki hau hemen lan handia dago eta hemen uste dut gaur atzaldian aber juristek ze esaten daen eta baina hitzarmenak, administrazio legia eta horrek dauzkan zirrikituak, horren danan ez dakit, gida praktikoak edo, konbentzimenduz eta determinazioz gauza honek inaldiala, eta lasai inaldiala garantia batzukin hori sortu biharrian gare, hori ezinbestekoa da gauza honek inalizeteko. Eta gero nik uste dut ikuspegi izan bebai, ero modelo honen edapenian bebai lan handia daukuela, batez be udaletako teknikari, politiko eta kontu hartzaile, idazkari eta interes orokorra, ez bada Eusko Jaurlaritzak aitortu dabela herri onurako izendapena, horrekin igual errezagoa litzake, eta horren bila joango ga. Baina bitartean, garapenerako, determinazio politikoa biada, hau importantia dela, energia komunidade bat herrixan egotia eta sustatzia importantia dela, inbia dela aldan eta guztia horri bide emoteko, bide arrastu dela, bazki laguntzaile baldin bazara eta udala baldin bazara laguntzeko zarela, gauza horredanak, eta nik uste dut barne oztopuak bai badarela, barne oztopuak jakintasunetik eta zentzu horretan, eta ikuspegi aldetik bebai, diskurso mailan bebai, ezin handia dagoela.
Nik egisa esan onaino esango neuke, bai, nahiko, bai.